bueno, hemen daukagu bigarren ebaluazio honetako bigarren azterketako lehenengo ariketako lehenengo ekuazioa. Ekuazioak talde bietarako barneak izan ziren. Bera nahiz eta iruai agertu hor, iruben ariketa barnea izan zen. Gogoratu, ekuazio guztietan, edo gehienetan, polinomioen arteko eraiketak agertuko direla, normalean, eta hor bai derrigor, biherkagora bereziak kontrolatu behar dituzu aplikatu alizateko. Vale? Zergaiti dinot hori? Bueno, figatu mazari, amen, daukagu lau ekiz keniru bider lau ekiz gehiru, hau da, aken be bidera gehi be biderkagura berezia. Hemen kontuz, ze sarri engo duzu, ba, lehenengoa berbi, eta mintzen duzu, lau ekiz berbi parentesi barik. Eta berbi egiten duzu bakarrik ekiza. Gogoratu, dana dagoela berbi. Beraz, izatekotan zuzenean, ipini barko zenukete, ama zei ekiz karratu. Vale? Beraz, lau ekiz berbi, ken, bigarna berbi, hau, ken hau, gogoratu, amildegi moduan da. Vale? Eta amildegi batera, agurbiltzen bazarien, normalean, guk ezi bat ipini nintzen dugu, ez jausteko, eta ezi hori normalean da parentesis bat. Vale? Kas honetan, minus lau bitertzen dagoenez berredura honekin, lehenengo berredura ingo dugu. Iru berbi bederatzi, lehenengo moduan, bi ekiz osorik berbi, gero lau ekiz kuadro izango dana, eta gero, ken, kenketa balako, bi bideriru biderbi ekiz, bi bideriru biderbi ekiz. Berdin iru ekiz. Orain, bueno, hauek garatzen ditugu, hamengo hau bebai berbi ingo dugu, bi hauek, iru hauek bidertuko ditugu, eta ipiniko dugu bider minus lau eginez. Beraz, barruko eginda dago. Eta orain, bidertzen ditugu bider minus lau hauek. Pentsaten baduzu, minus lau, minusa izten badugu kanpoan eta bider lau ipintzen badugu, ba, hori egin ezkero, minusa parentesia ipini beharko zunukete, amildegiaren ezia ipini behar dago. Vale? Eta bueno, jarretzen badugu lanik, izango zen, minus lau biter bedatzi minus hogeta masei, minus lau bider lau ekiz kuadro, minus amasei ekiz kuadro, eta minus lau bider minus amabi ekiz, gehi berrogeta sortzi ekiz. Berdin iru ekiz. Minus amasei ekiz kuadro, eta amasei ekiz kuadro, simplifikatu egiten dira. Minus bederatzi, ken, hogeta amasei da, minus berrogeta bost. Eta iru ekiz hauek ona ekartzen baditugu, ba, berrogeta bost ekiz berdin zero geratzen da. Alduzue berrogeta bost sortzi eki hauek bestaldera pasa tamen minus berrogeta bost ekiz agertu, bueno, modu askotan alda geratu hau, bale? Asuntoa zer da, hau lehenengo mailako ekuazioa dela, eta orduan askatzeko zenbakiak bestaldera eramaten dira, edo alde bietan gehi berrogeta bost eginez geratzen da, hamengo desagertzen da, eta berrogeta bost ekiz berdin berrogeta bost, eta orain biak zati berrogeta bost eginez geratzen da ekiz berdin bat.